Kaixo, lana naiz. Prebentzio zerbitzuan mediku gisa lan egiten dut. Orain dela gutxi Preben ni ikustera etorri zen. Asteak zeramatzan bizkarreko beheko partea minduta. Hasieran jarrera txarragatik zela uste zuen, baina mina handitzen zioan eta bere egunerokotasunean eragina izaten hasi zen. Kasu isolatua etzela esan nion. Bizkarreko arazoak laneko bajaren arrazoi ohikoenetako bat dira, eta langileei, enpresei, zerbitzu medikoei eta prebentzio arloei eragiten diete. Iaz bakarrik, Euskal Autonomia Erkidegoko lan istripuen 15% bizkarreko minak eragin zuen gizonezkoengan, batez ere 30 eta 55 urte bitartekoengan, edozein adintartetako emakumeengan, eta min fisikoa sortzeaz gain, errendimendua gutxitzea ere eragin dezake, ausentzia luzeak eta kasu larriagoetan, kronifikatzea eta bizi kalitatean eragin handia izatea. Prebenek kontatu zidan, ordenagailu aurrean ordu asko pasatzen dituela postura berean, ia mugitu gabe. Egoera mota hori oso ohikoa dela argitu nion, bizkarreko minak ez duela beti eragile argirik, eta hainbat faktoreren batura izaten dela. Kasuen 80% ezin da esan lesio espezifiko baten ondorioa dela. Bizkarreko lesioak eragin ditzaketen arrazoian itzen berri eman nion. Lanekoen artean, faktore ergonomikoak aipa daitezke. Lanpostuen diseinu desegokia, altzari egokiak ez erabiltzea, kargak manipulatzea eta horiek mugitzeko tresna edo ekipo falta, mugimendu errepikakorrek eta jarrera behartuek ere arriskua areagotzen dute, faktore fisikoak, hala nola vibrazioak. Horrez gain, sedentarismoak eta zenbait faktore psikologikok, hala nola estresak eta lankarga desegokiak giharretako minak agertzea eragin dezakete. Faktore individualen artean, adinak eta sexuak eragin handia dute, eta ezin ditugu ahaztu baldintza sozialak, hala nola jarduera fisikoa egiteko denbora eta osasun baldintza pertsonalak lesio mota honen garapenean ere eragina dute. Bi bizkarreko min mota nagusiak azaldu nizkion. Bat-batean agertzen den minakutua eta ekintza jakin bati lotuta egon ohi dena. Keinu txar bat, gainkarga bat, erorketa bat, alarma seinale gisa jokatzen du gorputzak erreakzionatu eta babesteko. Bizkarreko minen kasuen 5-10 artean 3 hilabete baino gehiago irauten du. Eta min kronikoa min iraunkor bihurtzen da. Mina bizkarreko hainbat lekutan aurki daitekeela ere aipatu nion. Lepoan, zerbikalgia, erdialdean edo dortsalean dorsalgia, gerrialdean lumbalgia. Inguru horri eragiten dio gehien edo hanketarantz irradiatzen da ziatikarekin gertatzen den bezala. Enpresak genero ikuspegia duten prebentzio neurriak ezarrita izatea garrantzitsua dela azpimarratu nion. Egin beharreko jardueren artean, espazioak egokitzea, etenaldiak erraztea, pisuak eta pertsonak modu seguruan mugitzen erakustea edo lesionatzeko arriskua izugarri murriztu dezaketen zereginen errotazioa planifikatzea daude. Kasu askotan, aldaketa hauek, monitorearen altuera doitzea, aulki egokiak erabiltzea eta etenaldi aktiboak planifikatzea. Beste kasu batzuetan ekipamendu gehiago behar izaten da, eskorgak, pertsonak jasotzeko garabiak, exoeskeletoak, lineen automatizazioa. Prebentzio da lesiorik edo gaixotasunik ez izateko oinarria, eta beraz, osasunean inbertitzea. Gainera, enpresak bizkarreko programa espezifikoen osasuna sustatzen lagundu lezake. Berak egin zezakeenaz ere hitz egin genuen, bai prebentzioaren arloan, bai prozedurak jarraituz lan egitea, formazioetara joatea eta enpresak eskaintzen dizkion babes ekipoak erabiltzea. Adibidez, bizkarreko osasuna sustatzeari dagokionez, pertsona bakoitzari egokitutako jarduera fisiko erregularra eta oinez, igerian edo bizikletan ibiltzea bezalako ariketa aerobikoak txertatzeak, bizkarra eta sabela indartzen eta oreka mentala mantentzen laguntzen du. Iradokinion jarduera fisiko erregularra duen bizitza batek mina ekiditeaz gain, gure osasun fisiko eta mentala hobetzen duela bai lanean eta bai gure denbora librean ere.